Kaixo ikasleok, gogoratu debeatze lehenengo mailan gaudela, lehenengo unitatean, gauza orok du bere neurria. Hemen bigarren osagaiaren teoria guztia duzue, kasu honetan bideotxo honetan, azalduko duguna da lehenengo adierazlea. Eragiketen lehentasun arauak. Zein izango da gure helburua? Eragiketak egiteko lehentasun arauak aplikatzen ikastea, bai? Eta adierazpen matematiko bati dagokion egoera identifikatzen jakitea. Bai? Eragiketen lehentasun arauak. Zertarako balio dute lehentasun arauak? Bueno, eragiketa bat modu egokian egiteko. Bai? Adibidez, eragiketa hau badugu, ezin dugu egin nahi duguna. Bai? Ezin dugu lehenengo kenketa egin, gero biderketa, gero parentesikoa, ez. Hori dana araututa dago. Bai? Eta araututa dago 3 arau orokor hauen menpean. Bai? Lehenengo arauak esango duena da, lehenengo parentesiak egiten direla. Bigarren arauak esango duena da, biderketa zatiketak egiten direla. Eta 3. Batuketak eta kenketak. Bai? Gaian aurrerago, berreketak bezartuko dire, berreketak egiten dire lehenengo arauaren aurretik. Bai? Badazpada. Lehenengo arauan, gure adibidean. 10 bider, parentesi artean 6 kenbi eragiketan. Lehenengo egin barrekoa izango da, begiratzeia parentesi dagoen. Bai, badago, ezta? Hemen, 6 honetan. Horren ondorioz, parentesi barruan dagoena, egingo dugu lehenengo 6 11 eta ordezkatu egingo dugu. Hemen dugu gure adibidea, eta 6 hau kendu eta 11 jartzen dugu. Ondorioz gure eragiketa laburtu egin dugu, simplifikatu egin dugu, 10 bider 11 kenbira. Ez dagoenez parentesirik, pasatzen gara bigarren araura. Biderketak eta zatiketak lehenengo. Hemen biderketari dago, bai, 10 bider 11 hau. Horren ondorioz, hau da egingo duguna lehenengo. 10 bider 11, 110, geratuko zaigu, 110 kenbi. Bai? Eta 3. arauan, esaten dena da, biderketa zateketan ondoren, hemen ez baita geratzen biderketa zateketarik, batuketak eta ingo dira. 110 kenbi, 108. Bai? Eta horrela ariketa, edo eragiketa, egin da egongo litzateke. Hemen bai bigarren arauan, bai 3. gomendatzen da eskerretik eskuinera egitea. Bai? Hemen biderketa bakarra dago, horren ondorioz, ez dago aukera hori. Baina, imaginatu hemen beste biderketa bat agertzen dela. Gomendio da, lehenengo hau, eta gero beste egin. Bai? Aportu dut ordena jarraitzeko eta esaztuteko biderketaren bat. Bai? Baina hau, bai biderketa zatiketetan, bai batuketak ingetan, gomendio da. Zatez, ez da beharrezko. Eta gero ordenari dagokion arau bat dago, bai? Hau batik bat akatzak ez egiteko da, bai? Eta da eragitak zutaben egitea. Hemen ikusi dugu, pausuz-pausuzean egiten den eragiketa hori, adibidean agertzen den eragiketa hori, hemen agertzen da. Eta ikusten da moduan, zutabeka joaz. Bai? Lehenengo zutabetxo hau, gero bestetxo hau, eta gero bukaeran bestetxo hau. Bai? Hau da, orokorrean akatzak ez egiteko. Parentesin beharra. Eragiketa honetan, 10 bider 4 gehi 3, lehenengo biderketa egiten da. Hemen biderketa bat du eta egiketa bat. Eta badakigu, bigarren arauak esaten duela, biderketak, batuketak baino harinago egiten direla. Ondorioz, honen emaitza izango litzateke 43. Gure helburua bada, lehenengo 4 gehi 3 egitea, hemen parentesi bat gehitzu behar dugu. Parentesi hori gehitzean, izatez 3. arauan sartzen dana, 4 gehi 3 hau, lehenengora pasatzen du. Eta ondorioz, biderketa baino harinago egiten da. Oazen adibidetara. Hemen adibide luze bat dugu, 10 zati 2, gehi 5 bider 3, gehi 4 ken 5 bider 2, ken 8 gehi 4 bider 2, ken 16 zati 4. Bardin 10 hau amaitza da, oaztu, oazen lehentasun arauak aplikatzen. Lehenengo araua, parentesik lehenengo. Begiratzen dugu dana, ez da parentesirik. Bigarren araua pasatzen gara. Biderketak eta zatiketak. Hemen 10 zati 2, 5, 5 bider 3, 15, 5 bider 2, 10, 4 bider 2, 8, eta 16 zati 4, 4. Ondorioz, biderketa zatiketa guztiak egin ditugu. Hemen, geratuko zaiguna izango da 5, gehi 15, gehi 4, ken 10, ken 8, gehi 8, ken 4. Hori da orain momentuan daukagun eragiketa. 3. araua pasatzen gara, gehiketak eta genketak. 5, gehi 15, hogei. Hogei, gehi 4, hogeita 4. Hogeita 4, ken 10, 14. 14, ken 8, 6. 6, gehi 8,
14. Eta 14, ken lau, 10. Hau izango da gure emaitza. 10. Bai? Batzutan, hemen, utzunetan, goian jarri dugun bardina kopiatzen du. Esaterako hemen, beste adibide honetan. 33ken bi bider lauken iru, bider parentesi artean, maikaken lau, bider bi, gehi bederatzi zatiru. Bueno, lehentasun arauak aplikatzen dugu, parentesi dago, pipi, bai, hemen. Horren ondorioz, hau da lehenengo egin behar dana. Bai, hemen. Hemen barruan ere lehentasun arauak aplikatu behar dire. Hau da, parentesi honen barnean, lehenengo parentesi egiten dire, gero biderketak zatiketak, eta azkenengoz giketak eta genketak. Bueno, hemen ez dago parentesirik, biderketetan, hemen biderketa bat dago, 8 eta zatiketa bat, 3. Orduan zer geratzen daku, 11 ken 8 gehi 3. Ez dago biderketarik, ez dago zatiketarik, horren doz, 3. araura. Batuketak eta genketak. 11 ken 8 3, gehi 3, 6. Horren ondorioz, hau dana ordeztuko dugu 6-rekin. Eta hemen barriro aplikatzen ditugu lehentasun arauak. Parentesi dago, ez, bigarren araua. Biderketak eta zatiketak. Biderketa bat hemen, 8, eta beste biderketa bat hemen, 18. Horren ondorioz, geratuko zaiguna izango dago, 33 ken 8, ken 18. 33 ken 8, 25 da, ken 18, 7. Hau izango da gure emaitza. Eskerrik asko.